Donc, comme vous le voyez, nous essayons de lever un à un tous les freins qui sont les freins et les résistances à la mobilité. Nous avons développé également un eta horrekin arazo hauek guztiak gainditzen saiatzen gera. Bestalde, tresna berezi bat sortu dugu. Alors, Frédéric, arazorik gehien duten gaztei begira. Bost mailako ikaslei buruz ari gera. Eta arazo, hasiera batean arazo gehien daukaten ikasle hauentzat edo gazte hauentzat umakiten izeneko sistema prestatu dugu. Frantsesez ez hitz egiten den herrialde batera joaten dire, ba, hizkuntza arazo izan ez dadin, eta proiektu hau proiektu humanitarioa da, eta gazte hauei aukera ematen die beren autoestima garatzeko, askotan ez da erresa izaten. Eta honek aukera ematen die. Ikuspegi sistemikoa daukagu. Eta prestakuntza, trebakuntza osagarria bilatzen dugu, eta Europa mailako finantziazioa. Beka batzuk ematen zaizkie ikaslei, 380 euro gazte bakoitzeko hilabetean, eta beka hau, ez da aski jakina mugikortasuna egiteko. Ze pentsa zer egin daiteken hilabete batean 380 eurorekin. Ezinezkoa da, diru honekin bizitzea, batetik bestera joatea, eta azkenean beka hau ez da aski, eta guk Leonardo bekak eskatu ditugu tresna osatzeko, eta Piremo proiektua finantza sistema osagarria da, eta iparretik hegoalderako mugikortasuna egiten lagunduko dugu federrekin batera. Aztu zait esatea beste gauza bat, eta da, guk mobilite izeneko plataforma bat bultzatzen degula beste sistema batekin batera. Lehiakortasun eta enplegu programaren barruan, eta Akiten Cap Mobilite plataforma hau FSE sistema egituratzaile honekin osatu daiteke, eta hori azpimarratzekoa da. De cet accompagnement systémique. Comme vous le voyez, nous sommes partis d'une laguntza sistemiko honen ondorioei buruz hitz egingo dugu orain. 2008an 380ko gazte, 380 gazte izan ziren kanpora joan zirenak beren ikastetxeen laguntzarekin, eta orduko alak, ordukoa alako hiru daukagu gaur egun, 2011an. Azpimarratzekoa da bestalde, behatoki bat sortu dugula. Izan ere, mugikortasun politiketan askotan, mugikortasun horren impactoa neurtu gabe gelditzen da. Eta aurreko hizlariak esan duena, egia da, ze mugikortasunak lan munduratzean dauka impactoa, baina ez hor bakarrik, impacto guztiak zeharkakoak dira, transversalak. Baina oso zailak dira halako impactoak ebaluatzen. Eta gu lan munduratzeari buruzko impactoak aztertzen saiatu gara. Horretarako gure gazten artean, 1568 gazteko kohorte bat aukeratu dugu esperimentua egiteko. Gazte hauek gizarte eta osasun arloko ikaslea dira, ikastunak eta lan eskatzaileak. 1760ko erantzun tasa lortu genuen, eta emaitza onxamarra. Eta hauek dira ikerketa edo ebaluazio honen emaitzak. Identifikazio ikur gisa lan munduratze positiboak hartzen baditugu,
Hau da, une reprise d'études, lanea ikasten jarraitzeko barkatu. Hemen aztergai hartzen ditugunen artean gazteak dira, edo lanean hasten direnak, edo ikasten jarraitzen dutenak, edo berriz ere ikasten hasten direnak. Programme régional de formation classique sans volet mobilité. Eta ohiko mugikortasunik gabeko programan dabiltzan ikasle edo gazteekin alderatzen baldin badugu, irtera positiboen ehunekoa askoz handiagoa da. Ehuneko 51, 161 irtera positiboa daukagu. Eh bien, comme vous pouvez le voir, dès lors qu'il y a un volet qui est en plus du parcours du jeune effectué par ce jeune, mugikortasun bat egin bezain laster, gazteek mugikortasuna egin bezain laster, haren edo haien irtera positiboak 120 igotzen dira. Eta ikastun baten ibilbidea aztertzen badugu, qui obère le parcours d'un apprenti, c'est la rupture du contrat de travail pendant le parcours d'un apprenti. Classique. Lan kontratua amaitzearekin batera eteten dela ibilbidea. Eta esan daiteke etete edo etenaldi hoien 115 inguru. Donc il y a 15% de rupture négative en cours de formation d'apprentissage. Classiquement dans nos dispositifs. Ikastuna ikasten ari den bitartean. Hau da, ikastunak ikasteari uzten dio beste faktoreren eraginik gabe. Eta berriz, mugikortasuna egin duten ikastunen artean 115 kopurua 105 jaisten da. Eta ikasleak, gazteak egiten duen ibilbidea edozein dela ere, mugikortasunak oso inpakto garrantzitsua dauka lan munduratze positiboei dagokienez. Zoritxarrez, ez daukagu onura transversalen gaineko daturik, baina oso garrantzitsua dira inpakto horiek autoestimuari dagokionez adibidez. Kontuan izan da, gazteek zer nolako langabezia tasa daukaten eta beraz, hau aintzakotzat hartu beharko genuke. Zertxoa gehiago aipatuko dut mugikortasunari buruz. Gurekin daukagu, gure lankide bat. Eta berarekin biltzera gonbidatzen zaituztet. Ikasleentzako nazioarteko mugikortasuna egiteko laguntza bat ematen dugu gazteak beren ikastetxearekin batera beste leku batzuetara joateko eta gure beka erregional klasikoa ematen diegu 650-400 euro hileko gutxi gora bera eta 2011an barkatu 2012an aurreko urtean baino 129 ikasle gehiago joan ziren kanpora. 178 proiektu dauzkagu eta 73 ikasle Espainiara joan dira Pirinioetako bazkide diren erregioetara. Eta honi buruzko hasierako trebakuntzari buruzko informazio osagarria nahi badezue, amandin gurekin daukagu eta harengana jo dezakezue. Gure proiektu burua ere gurekin da aretoan eta zalantzarik baldin baduzue harengana jo. Eskerrik asko. Bien, j'ai donc l'honneur de conclure. Alors, beaucoup de choses ont été dites par mes voisines et puis Mikel. Bai, niri bukatzeko horrea dagokit. Mikelek adi behiratzen dit. Aspalitxo luze gainditu bai dugu ordu beteko tartea eta labur beltxoa egingo dut. Hemen gauden erregioek elkarre ezagutzen dugu, aspaldi elkarrekin lan egiten dugu. Eta gure tresnak ondo bateratuta daude.
ça fait 3 jours que je m'entraîne et je n'arrive pas à parler en euskeraz egin behar nun. Aurkezpena, hiru egunez egon naiz trebatzen, saiatzen, baino ez naiz ausartzen, sentitzen dut. Baina, nola nahi ere, guretzako mugikortasun ekintza ona den bat aipatuko dut, hemen ikastetxe asko dauzkagulako.